hitzarmen hau sinatu genuenean mutilarien elkartearekin eta Eusko Jaurlaritzaren babesarekin, izan ere ba, Eusko Jaurlaritzaren iniziatiba bat da, unibertsitatean ekimen hau aurrera eramatea, ondoren ba, 12-16 urte bitarteko gaztetxoei ba, Wikipedian euskarazko artikuluak eskuragarri jartzeko, zuek daukazu ezagutza ikasgeletan, eta beraz, ba, bueno, gizartea euskaraz ezteko helburu bezala planteatzen da programa hau, erronka hau. Wikipedia, dakizuen bezala, mundu mailako erakuntzarako bat daukagu tresna importante bat da, denok ezagutzen dutena mundu maila. Kasu honetan, segurazki ikateetan ere trebatzeko aukera izan duzue, eta hori ere bazen arrazoi bat ba, proiektuan parte hartzeko, interes berezia badaukagulako gazte hori gaur egungo mundu ba, globalizatu zabal honetan ere, ba, eta por, kasu honetan ba, euskaraz gainea ba, ikate horietan trebatzeko gaitasun egitea. Eta erronka honetan ba, badago herri gisa ere badaukagun erronka zabalago bat, hori ez dik behar bada, eta salduko dizue, baina nolabait ere ba, Wikipedian euskara ba, hizkuntza handiago edo hoien parera heltzeko helburu horrekin ere bagabiltza, ezta, eta uste dugu horrek ere ba, gure hizkuntzarentzako ba, gehigarri edo balio erantsi bat ematen diola eta prestigio bat ematen diola mundu mailan. Eta noski ba, bueno, inguruan dauzkagun elkarteekin euskararen normalizazioaren baita hortan ba, aldugun genean ba, kolaboratzen gara, eta hau da, ba, kolaborazio horren beste, ba, bueno, adierazpen bat. Bueno, Jonek esan duen bezala, ba, bueno, Jaurlaritzatik, bueno, euskara sustatzeko estrategiatako bat, edo gakoetako bat ikustezan ingurune digitalean hartu behar da, bai? Euskararen erabilera, euskara sustatza ingurune digitalean. Eta, bueno, ikusitzen, o estrategikotzat, ozan, Wikipedia, indartzea, bai? Euskarazko edukiz hornitzea, bai? Hoxe izan zen, bueno, gartetako bat, beste gauzen artean, baina horri lehentasuna lan egin bilion iaz, eta iaz, ba, Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Wikilarien Kultura Elkarteak euskarazko Wikipedian kalibrezko artikulua sustatzeko hitzarmen egin zuten, bai? Akordi horri esker, ba, euskarazko Wikipedian sustapenean murgiluta dauden lagunek, ba, proiektu zehatz bat garatu zuten. 12 eta 16 urte bitarteko ikasleentzat baliagarriak izan daitezkeen, ba, 1000 artikulu baino gehiago sustatzera bideratuta. Zenbaki bat jarri behar zen, eta 1000 jarri genuen, baina urtik angora izatea espero dugu, bai? Prozedura zehatz eta landu bati jarraiki garatuko den proiektua, auzolan erraldoi bat sustatuz, unibertsitateekin, kultura eragileekin, edota lanbide heziketako zein batxilogo ikasleekin batera egitea pentsatzen da, bai? Hiru urtez luzatuko den proiektua da. Esan duten bezala egitasmo estrategikoa da guretzat. Euskara ingurune digitalan eta gazten artean sustatzeko konpromiso sendoa da, bai? Dakizuen bezala, munduko entziklopediarik irakurriena da Wikipedia. Orain dela 16 urte sortua, munduko 300 hizkuntzatan argitaratzen da, eta euskarak ere badu bere lekua hauen artean, eta ez da nola nahikoa. Artikulu kopurua ere dagokionez, munduko 31. hizkuntza da euskara, bai? 300tik 31. posizioan dago, beraz, posizionean daudela, pentsatzen dugu. Beste hainbat lekutan bezala, ikasleak dira hauen irakurlerik fidelenak, bai? Eta ezinbesteko tresna bilakatu zaie. Proiektu honen bitartez, euskarazko Wikipediaren kalitatea hobetzen lagundu nahi dugu, baita ikasleentzako tresna bezala duen eraginkortasuna ondo ere bai. Beraz, kalitatezko 1000 artikulu, 12-16 urteko ikasleentzat. Da, Euskal Wikilarien Kultura Elkarteak gidatuko duen proiektuaren izenburua. Kalitatea, proiektuaren bereizgarri garrantzitsuena darako. Bai? Proiektu honen jatorrian, Wikipedia guztiek eduki beharreko 1000 artikuluen zerrenda eta antzeko nazioarteko ekimenean eragina dago, baina moldatu eginda adin tarte zehaz batean ikasten diren gaiak txartatzeko. Bai?
Hautatutako gai horiek 15 esparru ezberdinetakoak izango dira: matematika, geografia eta historia, hizkuntza, ekonomia ekintzailea, plastika eta ikus-entzunezkoa, biologia eta geologia, kultura zientifikoa, emakumea eta generoa, kultura klasikoa, musika, dantza eta antzerkia, fisika eta kimika, ikatea, literatura, filosofia eta gorputz hezkuntza. Bai? Gai guzti horiek jorratuko dira, eta bueno, eta zerrendatxo bat eginda, gai batekin, bakoitzarekin lotuta, bueno, zer nolako artikuluak argitaratu behar dian, erabakitzeko. Bai? Eta nola gauzotuko da proiektua, ba, auzolanean. Bai? Auzolan erraldoia egingo dugu horrengo hiru urteotan. Batez ere, unibertsitatean zentratuta, baina hezkuntza eta jakintza instituzio ezberdinak ere proiektuan sartuz. Auzolan eredua beste herrialde batzuetan, bereziki Ameriketako Estatu Batuetan eta Kanadan erabilitako berbera da. Unibertsitateetako ikasleek euren irakasgaiaren barruan aurkeztu beharreko lanak baliatuko dituzte euskarazko Wikipedia likatzeko. Irakasleek lan horiek ikasgaiaren barruan ebaluatuko dituzte eta horrekin batera zuzenketak egin dituzte. Azken emaitza izango da Wikipedia igoko dena. Eta ondorioz artikuluaren kalitatea bermatuta egongo dela pentsatzen dut. Prozesuak aurrera egin ahala, aholkulariek artikuluen hobekuntza teknikoak egingo dituzten eta ikasle zein irakasleei laguntza espezializatua ere emango zaie. Irakasle eskoletako zein pedagogia fakultateko irakasle zein ikasle artikuluen didaktikari erreparatuko diote 12 eta 16 urteko ikasleentzat baliagarri izateko. Munduko 300 hizkuntzatan milioika artikulu ditu Wikipediak, lehen esan dudan bezala, eta gehiera erabiltzen den entziklopedia euskarazko Wikipediak wikilarien komunitate sendo eta zorrotz batuatzean, eta horiei esker 284.000 artikulu baino gehiago daude plazaratuta. Artikulu kopuruaren arabera, esan duten bezala, munduko 30. hizkuntza izan arren, euskarazko Wikipediak badauka oraindikan zer hobetu. Egunero 70.000 artikulu irakurtzen dira euskaraz Wikipedian eta ikasleak dira artikulu horien irakurtzen dituztenak. Funtsezko tresna bilakatu da ikasleentzat, beraz, eta horrek ardura handia eskatzen du. Gaur aurkeztuko proiektua, talde xehetasunetan sartuko dena, ba, baliagarri izango da dudik gabe euskarazko Wikipediak aurrerapauso sendo bat emateko. Eta hortarako ba, zuen laguntza eta zuen implikazioa gazten besteko izan. Proiektu hau duela bi urte hasi zala esan behar, eh? Donostia 2016 ekimenak eman duen ondorio onenetako bat izan daiteke, nire ustez, ez dela orduan amaitu baizik eta jarraitu egiten delako. Wikilari elkartea etorri zitzaigun esanez, ba, proiektu oso interesgarria bat zaukatela informatikako irakasle batzukin hausnarketa bat egin ondoren. Eta uste zutela unibertsitateak partaidetza interesgarriak izan zezakela. Helburua bikoitza zen, batetik Wikipedian artikulu zientifikoak ugaritzea, eta beste aldetik baita ere gure ikasleen artean wikilari izatea zer den ikastea. Horrela, artikuluak ikasle zuek sortuko zen dituzten irakasleen laguntzarekin, baina baita ere orain badakizu zuek zer den Wikipedian parte hartzea. Ez, eta ze esperientzia izan da hori. Hasiera oso xume izango zerako geunden, baina 2016an dagoeneko 7 irakasleren laguntzarekin 74 ikasle izan ziren. Arloak orduan izan ziren ingenieritza, psikologia, enpresa, kimika, zuzenbidea, zuzenbidea eta informatika. Ekintza interesgarria zela komentatu zuten bai ikasle eta bai irakasleek ere prest zeudela jarraitzeko, ze hau irakasleen laguntzarik gabe ez dago egiterik. Eta urrengo deialdian 84 ikasle izan ziren eta momentu hortan enpresaritza eta erizaintza ditu zitzaizkigun. Berriz ere jarraitu genuen eta aurten lehenengo laurdenekoan 141 ikasle izan dira 9 irakaslerekin. Tartean bai AZ-ko jendeak eta bai liburutegiko bere parte hartu nahi zutela esan ziguten eta beraietzat ere ikastal bat montatu genuen, ba beraiek zeukaten lanak Wikipedian igotzen ikasle nahi zutelako. Eta aurten, ba, beste pauso bat eman da, ja, hitzarmena egin da, eta horretik gehiago zabalduta. Arlo gehiagotara zabaldu da, aurten filosofiakoak, hezkuntzakoak eta arkitekturakoak ere parte hartu dute ekintza honetan,
eta nizoten ikasleak dut. Nik uste, esperientzia interesgarria dela. Irakasle batzuk esan ziguten bere garaian, nire ikasleian txertatu daiteke hau, eta arrakasta ikasleietan txertatu izan da. Espero dut irakasleontzat jasangarria itzaren jarraitzea, eta ikasleontzat interesgarria, ba, zuek ere wikilari izaten hasi. Bizio bat edo misio bat jarri genio gure buruari, eta da, herri honetan dagoen jakintza edo ezagutza guztia, ba, guztioen esku jartzea, eta auzolanean egitea. Esan daia, ba, Wikipedia munduko bostarreko egunerik irakurriena da, eta hau beste tipografia batekin egun dara gailuan, eta bolita bat zegoen. Ba, euskarazko Wikipedia, ba, euskarazko egunerik bizitatuena da, gaur egun, gura figura, gurtuen arabera. Ikasleek egunen kontsultatzen dute edo kontsultatzen duzue, eta batez ere, ba, bigarren hezkuntzako ikasleek egunero egiten dute. Baina, ba, beti ez dute aurkitzen behar duten, bai? Eta horri buelta eman egin genion. Horretarako, ba, hezkuntza programa abiatu duguna, zuek parte hartu duzuena, eta nahiko arrakastatsua. Euskal Herriko Unibertsitatean aurten egin ditugu 42 programa. Programa deitzen diogu ikasgai bakoitzean egindakoari, bai? Tartean ere, ba, Gipuzkoako kampusen lehenengo lau hilabetean egin genuena kampuseko orokor horri sartua. Gipuzkoako kampusean 13 izan dira urte honetan parte hartu duten irakasle edo programa, zer esan bezala, lehenengo ikasgaitik lehenengo atalekoa irakasle askok batera parte hartu zuten hortxe. Bueno, ze gehitu da aurten programa honen barruan? Dagoeneko, eta ez dut dagoeneko, ze ikasgai askotan hori indik ez dute amaitu artikulua igotzen, edo falta zei horrein di, ba, tarte bat egiteko, inkluso batzuk orain hasiko dira, bai? Orduan, badaukagu orain dik egiteko, baina ikasleek aurten 728.000 hitz igo dituzue Wikipediara. Volumen izugarria da, 728.000 hitz. Hobetu dituzue 769 artikuluia da, eta sortu dituzue 479 artikulu berri, bai? Programan jartzen nuen 1000 artikulu betzea, baina 749 horiek ez dira guztiak 1000 artikulu horien baitakoak, bai? Badaude batzuk, bestelako gaiak ere joratzen dira, zaitasun hartu delako, baina oinarrizko ezagutza eta euskarazko zientziako 779 artikulu hobetu ditugu. Eta zuek egindako artikuluek urte honetan 80.000 irakurtaldi izan dituzten, bai? Galdetu nahi baduzue euskal idazle bati zenbat irakurle dituen, edo euskal prentsako kazetari bati zenbat irakurtaldi dituen urtean zehar, eta konturetuko zarete honen volumena zein den. 80.000 ikustaldi zerbait izugarria da, metrika egiten hasi ginenetik, dela urtarrila, bai? Lagoia bete hauetan, 80.000 ikustaldi irakurtaldi izan dituzte zuen lanek. Esaten, eta liburu bat egingo bagenu, bai? Eta saiatu ginen, baina ez dira iritsi inprimatuak. Oda, enkarkatuta ditugu eta non baiten dugu, baina zaude hemen. Hala ere, amaitu diren programak ikusita, Hezkuntza eta Filosofia Fakultatean, Ekonomia eta Enpresa, Arkitektura eta Informatikan eginikoekin lau hilabete honetan, eta gero gehitu beharko dituzte Kimikan egindakoak eta beste ikasgai batzuetan egindakoak, hau ginatik hitz egiten dagoeneko inprimatu daitezken horiekin, 1015 orrialde. 1015 orrialde da Eraztunen Jauna edo bai Ospirales de la Tierra horrelako liburuak, bai? Eta aurreko lau hilabetean kalkulatzen dugu, baina zaila egiten zaigu kalkulorik da beste 350 bat orrialde, bai? Uste dut euskarazko libururik handiena Lur bat aratago dela, komeni goienena, eta ez ditu 1000 orrialde. Bai, orduan, zuek aurten idatzi duzue euskaraz dagoen libururik handiena zue bakarrik, bai? Eta bada nabarmentzeko zerbait, bai? Orduan hori, unibertsitateko irakasleen bidez, ari gara zuen ikasleen lanak baliatzen, auzolanean, jakintza guztion zerbitzura jartzen, eta bueno,
bada zoriontzekoa eta eskertzekoa ere. Eta laster izan baituko datu behar, noski.